Zamorako kartzelako argazki bat eskuetan dozula zagoz, eta han lagun, hementxe dagozen honek, Alberto Babika, Jesus Naberan, Julen Kaltzada, eta gaur egun hilda dagoen Nikola Telleria izan zendu zen. Bueno, dana dela, historia apur bat egin daigun. 1979an, zuek Bilboko oizpadutzan itxialdi bat egin zenduen, bostok, eta horren ondorio izan zen guztia. Itxialdia eta goze greba. Eta goze greba horren barruan, joan zen agiri bat, eta agiri zorrotza. Zer esaten zenduen agiri horretan? Orduan egoan ley de bandidaje y terrorismo. Eta esaten genuen zen, ley de bandidaje y terrorismo hori aplika bihar zitzaiola justu gobernuari. Estatuari. Torturen kontra aproba planteatu zen ekintza zen. Torturak orduan nabarmen egin ziren. Inguratu gintuen poliziak eta orduan 3 egun iraun zituen estatu telizako jerarkiek edo agintariek bat egin eta agina, oizpaduan ezin zen sartu gotzainaren baimeni barik eta hortik gatazka instituzional guztia. Epaiketa ustut Burgosen izan zela, ezta? Eta 10 urteko kartzela zigorra. Iruri 10 urtekoa. Ni, Nikola eta Julen 10 urte. Naberan da Gabika 12 urte eta egun bat, edo? 12 urte eta egun bat. Elisearen aldetik babesik edo somatu zenduen? Ez dakit, babesa ez. Gu orduan garbi esateko nahiko aurrez aurre egingo zen, bai ditaduragaz zelan ez, eta baita ditaduragaz nahiko batera etorren jerarkiekin aurrez aurre egingo zen. Orduan babesa ez. Kartzelan, ze bizimodu egiten zenduen? Olantxe. Hau da neu, itxi batetik, itxi bestetik eta atzera aurrera pati joan ibili eta atzera eta aurrera batzutan. Egunero euskara ikesten genduen, Zeuen artean? Astotxoa. Liburu barik eta zeo, Astotxoa kantao. Kantaten, astotxoa gure, astotxoa. Hori kantao, hori zan azteko eskolia. Danak etortzen ziren. Kastolara. Segoviako irezaen aurretik, zuek ere alde egiten alegindu zinen. Da zuloa eta dana prestatzen ibili zinen luzaroan. Alegindu bakarrik ez, ies egitea bakarri falta. Hau kale hau zeharkatzeko bestekoa baino gehiago, esparrua edo rezintua esaten jagona, batetik bestera pasau genduen tunelean. Eta tunel horia beste alderaino eginda zegoen. Kartzela, rezintua eta hori. Koilara baino ez, Hau arkitektua Jesus. Hone biziak eta Jon Etxabe. Hone zaintzaileek eta Julen. Zue zaintzailea? Julen, Gillo, esan. Bai, ze tresnak... Objetos cortantes y punzantes, nada. Goixe bat. Koilarak eta lako. Azkenean harrapau gindu izan da zorionez ez dakigu zehaiti izan zen. Egin da, zegoen, dana. Dana egin da zegoen. Ies egitea bakarri falta. Eguna, karnetak, danak, kanpoan batzaile edo jasotzaile izango ziren, dana prestegoan eguna izentauta. Da, egitargi bako egun bat izan beharreban, ze egitargiaz garitetatik ikusi egiten zen, da hori dana erabakita zegoala, harrapau gehien. Da zelan, egia esateko, ez dugu argitu, da argitzeko gogori beste. Kartzela aldi horretan, beste gora bera asko izan zendu esan, motin bape bai, kartzelari zu emoten alegindu zinen. Alegindu bakarrik ez, emon be bai. Emon be bai. Lehenengo izan zen, koltsoiak eta erre eta kea atara bentara. Keia zergaitik. Kampuan eguen telebista eta Italiako telebista bat, eta hori zabaltzeko. Dena banuta geunkan lana, ez da ni tokatu zitzaidan atiak apurtzia. Damba, eta funtzionarioak atzien. Da, nik, a ustedes no les vamos a hacer nada si están quietos, así que tranquilos. Da, bom. Ikusten eban Julen ikusten eban telebizinia apurtu nahirik. Damba, Julenek, damba, eta apurtzen ez. Nik, Julen egipako jinjarra hartu, da patizora. Hartu telebizio orduko handizeko, hartu, bum. Zer lortu nahi zen duen? Gure gendun tratu politiko normala.
Gose greba berba gogorra da, ez dakit zelan pasatzen dan. Hori egin duzuenok. Luze zamarra bada, ondo ez. Julenek pasateban ondo. Ni, bueno, lehenengo honetan ez, baina bederatzi edo egunetik aurrera, ja ikusten eban, Ama Birginie eta olako santu zelaret ikusten eban. Orduntxo konbentzitu nintzen, egile dala, honek esaten damenak eurek Ama Birgin ikusi da belata. Da Julenek, nire ordu aliegu da, nik oin pelikuli degot. Da honen aluzinazio ordu, da Alberto bebai. Honen pelikuli zen da Jesus Danian. Nik ikusten ebazan, animalian dira, uletzuak, da batez be, koloriak. Kanpokoekin zelango harremanik bazen duen? Edo eskutit bidez, edo bisitak, edo holangorik? Etxekoak, nebarre bat, Sare bat hemen, nahi arrebak, eta... metro erdi bat funtzionari jubiltzeko eta beste sare bat. Bakarrik Da, gurasoak berba eta... en español. Bai. Eta eskutitzape erderaz? Erderaz. Eta gainera zabalik, ezta? Bai, zabalik. Hor klabeak eta erabiltzen genditu. Horrata be bai, Bai, zentzura, baina lortzen gendun, sistema bat, orain esplikatzeko luzea izango litzake, baina gutun tentel bat, gutun geza batean, pues aquí los gorriones y tal, andan, ez da gizan, orduan, klabe batzun arabera eta ordena batzun arabera, pare bat, hiru bat esaldi, besti gulertzeko moduen. Kartzelan zauziela, etak Carrero Blanco hileban. Ez dakit hori zelan bizi zen duen, zelan enteru zinen. Gu orduan gengo zan, kalabozoetan, ziegaetan, lauruk alkarren onduan, da Nikola Telleria aparte itxigen duen, Motina injageros. Motina gero, bera bakarrik. Pregunte si al presidente del gobierno le ha ocurrido algo o no. Da orduen, arek, hartzen zituen egunkaria, ze Nikola Telleria ez zegoen zigortuta. Da Nikolak, bazekien, Carrero Blancoren kontua zelan izan zen, da nundi jakin joan, egunkari deportibo bat, da dana markabe guzti zebaiet, da dana, baina zepazetan dokument. Dalako baten olako, hirugarren edo, bigarren edo regionaleko partidu baten, ebai barik han azpizien, y en el intermedio se guardó 1 minuto de silencio por Carrero Blanco. El almirante Carrero Blanco, presidente del gobierno, ha sido asesinado. Xavier, zure aita be, espetxean zagozela hil zan. Bai. Eta uste beste gure baten aita, ama be bai, ez da? Albertoren abe bai, Julenen ama, Albertoren aita, Julenen ama. Eta urtetako modurik eta izan zen duen hiletara eta? Ni gaixorik egoala, ekarri ninduen basortoko ospitalea, oso nahiko azkenetan egoala. Da orduan ikusten eban bizirik. Da gero, hil zanean, enekan gogo handirik, baina pentsaurik, etxeko entzat eta hiletara eroango ninduela eta baietz Holanda, etorrin zelan izango neban, baizetz. Baina jakin izan holan izango zela, baizetz izango neban, ailego nintzen justo, gorputegira, depositora. Xavier, edozi modutan, kartzelako egonaldia zu beste gauza asko egiteko aprobetxatu zenduan. Libururen bat pediatzi zenduan, hainbat bertzo, eta abar. Bai. Hila labizi, kartzelan idatzi, jandik azpitik urteban, Da urteban kartzelero... Itzulpena bebai, Husleiren, bai mundu berrian, itzulin eban, da, holako lana egiten gendu zen. Batzuk hor oso ezagunak ez dakit... Hasierakoak, bai. Kanteu gure zeunk esan. Euskal Herritik aparte, mila legua bitarte, eskutan kaloturi preso Zamoran aukaten, pentsaturik zenbat urte, behar dugun hemen bete, pazientzia hartu beharko libre itxi arte. Ta azkena, horra amaitu baino lehen, posta paizo nortzu diren, bat dagabika urren kaltzada naberan ondoren. Amuriza da laugarren, nor falta ete da hemen, guztion buru Nikola jarri behar neban hemen.